Zahartu baino lehen aurra. Irribarre egingo duen aurra. Aurra txuria. Aurra neria. Aurra nere barruan. Aurra nere ondoan. Zainduko dudan aurra. Zainduko nauen aurra. Nik lortu ez ditudanak lortuko dituena. Guk lortu ez ditugunak lortuko dituena. Nere antza aukiko duena. Zure antza aukiko duena. Gure desioa gastatu ezadin, gure maitasuna agortu ezadin. Lasai, ez da zure errua. Zuk ezin badidazu eman, badago bidea. Toki honean gaude. Iritsi gara. Hormonen bigarren fasea. 3 aste barru bukatuko dugu. Botikaren bati alergiarik. Nik dakidala ez. Eta hau, beti berandu. Erloju berri bat erosi beharko diot. Denbora asko ezkonduta. Ez gaude ezkonduta. Egia esan gaur egun zein ezkontzen da. Bueno, asko gara eta iritsiko da. Hemen hazi emaileen datu basea. Gure protokoloaren arabera bilaketarako irizpide fisikoak. Bereak izango dira, aitarenak, dena ondo. Aurrera. Baina protokoloaren arabera ez bazaudete ezkonduta.
Amaren izena? Leire. Ane. Ezkonkidea? Ez gaude Ez gaude ezkonduta. Arazorik ez. Bikotearen izena orduan? Jon. Hemen txeduzue. Bizitza zoriontsua izan. Ondo da. Bikotearen izena orduan? Jone. Ezkonkidearen izena? Ez gaude ezkonduta. Bikotearen izena? Jone. Eta ez zaudet ezkonduta? Nire bikotea dela. Ez da ezkonkidea, orduan ezin dut aurra bere izenean erregistratu. Adopzio prozesu hasi beharko zenukete. Eta horrek denbora bat behar.